hasierak, teknologia gustatzen da horrekin, IMH-en erdi mailako grado bat iten hasi nintzen, produkzio mekanizakua. Behin erdi mailako gradua amaitu genuen, 2008 gilezan, krisi garaien geunden, eta orduan pentsau nun goi mailako ziklo bat itie. Hortako garai hartan akzesoko paso bat inbertzan, orduan urte hori pasau nun akzesoko pase hori estudiatzen eta bitartien enpresa familiar baten lanien. Behin hori indakuen, hasi ginen mekatronikako goi mailako ziklua egiten. Ibarmian inituen praktikak montadore bezala, eta praktika bukau nituen, eta kontratu bat eskaini ziren. Eta dezidu nun, pixka jake goi mailako ziklua ingenuen, eta ingenieritza hor ofizial du eta intzeben garai hori zen, ingenieritza sartzea. Orduan, Ibarmia laganun, eta ingenieritza egiten hasi ginen. Piskat, gehiago ikustien nahi horrekin, ja falta zena ingenieritza zen, da orduan, horrea, salto egiti pentsa guen. Hasi nintzen ingenieritza egiten ekimen mekanizados ekimenen, Zumaien. Han bertzen pertsona bat piskat produzio taz arduratzen zena, programazioe, utilagien diseinue, erramintak gestio hori ematezuna, eta baita ere piskat lan berriek eta estandarizatzen zituen pertsona bat orduan, hantxe hasi nintzen. Han nituen 3 urte, handiken gero Txina jutietok hauzin. Ekimen nola enpresa txiki bat zen, ez zauken filialik o moduik kanpoa juteko, ze estrangero, misio estrangero hori iteko. Orduan IMH proposau segun Txina jutia. Eta Txinatik bueltan, kambio de aires bat pentsatu nitie. Eta orduan Amadeoko txentzin. Eta orduan dik Pixelen dago. Gaur egun Pixelen 4. urtean ikua. Hartu ziren mekanizazio arloako kam moduen espezializauta. Orduan, gaur egun kamien o mekanizau inguruen espezializauta segitzet, ondik eta gehiago, eta oain pixkat parte prebenta hori hortan biderautan ikue. Enpresa berrieta jun, produktu erakutsi, implantazioein, segimentu bat eman, eta gero hortiken aurra soporte bat. Hoxe da nire lana Pixelen. Azkenin mekanizauko erdi mailako zikluek emantzin gaur egun mekanizautaz dakiten hasierak ez. Gero ekimenen hori gehiago desarrolla honun arren, hasierako hori berresku izen zen. Baita ere mekanika eta elektronikai buruz ondo tortze jakiti, gero ordenadorakin, da kontrolakin, da gauzoiekin ibiltzen naizelako, orduan azkeneko hau etzan izango posible, beste lehenoko pausu gabez. Azkenien bukaeran, esfortzuk merezi zen du. Gaur egun enpresa ezberdin asko ikustitu, sektore diferentie, aeronautika, aeroespaziala, automozioe, ferrobiarioe, oso politxek ikustituzu, eta azkenien gustoko lan baten lanitie, eharra da ez. Egunero jaiki berrori eta zoze gustoko izetik, ondo da. Gero, Pixel sistemazek emateko aukera bat dela internamente formatu alizeteko, bezeruei aldeun honena emateko, eta gure ezatzien geratzeko eta beti puntako gauzakin eta teknologiekin ibiltzeko. Iteituzun esfortzu, bere zarile baduke bela, eta merezi duela hasieran esfortzu bat itie, gero hobeto duteko edo eguneroko guekin jakitzeko. IMH-ek dauzkeen instalazioekin teknikoki oso ondo preparatuta ertetzen zula iruditzen zait. Saiatzaile praktika mundura asko ematen, irakasleek beti laguntzeko egoteie eta beti irakusti dizue nola egin o nola laguntzeko prest egoteie, orduan alde hortatik oso gustua behonitzen estudia honun garaien. Eskerrik asko azkenin IMH eta Pixeli aukeriatik, eta hemen segituko dugu aldan urtietan.